denboraldiko atzen atala. Azken atala, nork esan behar zuen Definitzeko, denboraldi hau, berba bakar baten. Piperroia. Mai hontan jarri direla gai polemiko asko, hori mai gainean. Gonbidatuk guri bialduteko galderak. Noiz baita enrollatu zarete gomitatu bezala saiora joan den norbaitekin? Aitzi batera erantzun. Hemen egon da bozketa bat. Bai, bueno, mosketa bat egon da, baina jazta. Joan diren gonbidatuen artean, nortzuk uste duzue pegatzen dutela. Euskauboi eta Eneko Sagardoi. Eta nik esango neuke, nire guzur handixena, eizti esan love bombing diferentik. Lehenengo zenbakian arabera dazkazu resakak, hau da, 16 urtekin, reseka egun bat. 26ekin, 2. 31ekin, 3! Ema sorbaldan ematen dizutenean, ez dago kariño keinu handiagorik hori baino. Edo zein herriko jaixetan, sandalixakin urtetako, eta bueltetako urrengo gunin bietzak baltz, eta itzi foto gabialtzeko. Azka bat bidali zenuenean foto hori. A ber, ez dugu hemen ipiniko, Hanken argazki gaitxik, pagau itxen da bai. Baina, sinceramente, nire bodako data bat nahi dira. Plantea. Esklusiba! Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Kaixo, kaixo! Oh! Ze pena! Hau da denboraldiko momentu nostalgikoena, baina momentu ona bebai. Lutoz jantzi gara gaur. Lutoz jantzi gara. Nahi gabe, Ja, tal cual. Baina luto, osea, Luto, zuke kopetiko Bai. zera, daramazu ere beltza. Dana baltza. Esan bihot, ni gaur jantzi nahuela estilista hitzik. Bai. Ze, ez dut beste nik ikauki, bueno, bai, baina Bai. eskikarriot gaur edo zer. Ordu Nire nahi aziko bikini talla XXXXS. Beti urten bidate, baina bueno. Bueno, Titix urtean bat, Zorientasuna, Bueno, ikusentulentzako. Bueno, ikusten da benak, ba, hoxe eruten dauta, listo. Bai. Aitzi, ai ama, demoraldiko atzen atala. Azken atala, nork esan behar zuen, azken atalera heldu behar ginela. Pasau bat Nila urti nago- holan, Nila nago denboraldiko momentu hontan, baina paretetatik igotzen ja, Baina oso ondo pasau denboraldi hontan, Bai. Oso harin pasau bate denboraldi hau. Esango Polemikak nuke? tarteko, Polemikak tarteko, baina bueno, polemikak eukiguz berez, ontxe atzenengo txampa hontan. azkeneko txampa De hontan. repente, polemikak, gure polemika fuertiena esango neuke. Bai, ze lehenengoa izan zen EHUko tortillena, Hori oso guaixiz izan. kafetegeria UPV garaikoekin apur bat movida duela 80 urte edo. Polemikak tarteko oso ondo pasa dugu, esango dugu, ja, heltzen dela momentu bat podcast honetan, ja Euskal Herrian ez dagoela jende berri gehiago. Badago, zebakizu zer, ikustotena da, eta oso posgarrixe da, Badago. bai, Euskal Herrixen panorama musikalin, panorama famoseun, eduki sortzaien panoraman, gero eta jente geisha dator, ordun. Adibes, eduki sortzaien uholde barri hau, aurten sortu da, oinda lehie batzuk sortu Ja, da. baina zer, datorren denboraldia badago, ekarri behar ditugu denak. Hombre, danak, ez? Baina, bueno, jungo ikusten, igual de repente Euskal Panoraman gero eta jente geisha gehitzen jungo da, eta guk horrek benetan zabizetik pasau biko guz. Bueno, Bebai, itzengo dugu. Itzengo dugu. Bebai, abizetatzu dugu, ja hemen egosarien gonbidatu hoi, errepikatu esto zuen hoi, laster helduko atzuela beste deitu. Bueno, Peio reparazi, 8. aldiz, helduko zaio solizitude bat, eta esango dugu, Peio reparazi aipatuta, Madrileko asteburu hortan, berarekin egon ginela. Zuek imaginau, gu Madrien, Barixeku, La Pegatina, de repente itxogolan, ostra, Peio! Zeuen Peio, bere lantalde guztixaz, saludau gendun, oginen berbetan. Gero justo urte ginen, La Pegatinako rezintotik, jungen alboko taberna, eta topau gendu zenan be, eta ginen de Charloteo terrazan, superrondo, supergustora. Bai, hortxe Bizitxe kontau? bai, Gometxa txikiaren kontzertu eta gero hortxe etorri zen, barkatu tio. Etorri zen Peio, gurekin hitz egitera, super jatorra, osea, Oso jator. ez nuen gutxiago espero, noski, Bai. asko maite dugu Peio, eta oso jator zen Oso bilet, jator. bai, oso irekita, Bai. guri gauza kontatzera, oso ondo, gustatzen zaigu zaigu denbora hori. ginen berbetan, ezata danon bizitzai buruz, baina bere bizitzai buruz azako gauza kontauzku zen. Bai, asko posten gara beragatik, ere, bueno, onena zor diogu, ez du behar, baina onena zor diogu, eta gero bestalde, eta lotuta ere denboraldi honekin, Ez da barriro etorriko. Osea, esan nahi dut, bai, etorriko da Peio, baina etorriko da ez dakit zenbat denbora barru. Bueno. Zizaskun, deskantzo bat bidabela. onartu dugu, ez dela etorriko datorren denboraldia badago, baina hau guztia ere esaten dugu, ze,
Eta lotura dauka denboraldi honekin ere, denboraldi hontan, ibili garela inoiz baino piperronago, gure gonbidatuekin. Polemiketaz aparte, Ze Peiok esan zigun gauza bat, heldu zitzaiela, euskal artista handiei batzuei, Zakito niño ziri buruz abizene. joder, guk hemen artista bat egin genion entrevista apur bat, piperroia Peiori ere heldu zitzaiola eta esan zidan, Ikusi ze bala. kabronak. Gauziaz izan esaten Peiok esaskule, benetan zabiz, aspaldixon desente ikusi da bela edo atal batzuk ikusitxuzela. Eta ja hor guaz ginen, baina Eta zein, nik baina zein, kuriosidadez claro. galdetu notzen zein. Eta esazten, konkretuki atalau, ze musikarixen artin renbiaduk egozile. Asko, renbiaduk, asko. Renbiado asko egozile. Orduan, bueno, inandi baten postena nahitxe piperrona egon Claro, bialduzalako. Honek balio digu esateko ere bai, eta rekonozitzeko denboraldi hontan, ba bueno, kolegeo asko egon dela bai, baina izan garela inoiz baino, ez? Herriari zerbitzua. Zuzenagoak izan gara Ondo gure zegoen. gonbidatuekin, eta nola ez ere, oberserina egin dugula soberan. Ingotzeu repasito bat, denboraldi honi, aitzi, eskatuko zut, definitzeko, denboraldi hau, berba bakar baten. Piperroia, Piperroia, bai. bale? Bale, nik Piperroia, definiko ez daukat zalantzarik, piperroia, bueno, ez dakienarentzat bada apur bat, hola, spicy. Osea, Spicy. tipo, bueno, eske ja esan dut, oraintxe esan dut, etxo, ba hori. Ezakarela inoiz baino zuzenago. Osea, kolegeoaz aparte ere hemen mai hontan jarri direla gai polemiko asko, ba hori mai gainean. Behar bada artistekin hitz egiten ez direnak. Artista Esango zeunke- ezagun eta handiekin. Esango zeunke datorren denboraldire begire tendentzi xau jarraitzeko asmoa zau ezela? Noski baietz. Eske Tendentzi horrelakoa xau gara. igotzeko asmoaz gau ezela? Bai. Zeni benetan gogu dauketela behitxu. Ni afiziona pixkat prentza arrosan tema honta. Bai. Ze Euskal Herrixen ez daukeu. Eta benetan zabiz da urren gatzen dan prentsa arrosa mota hau. Eta egixe da pitiduk eta gentian intimidadi mantenduko gule, ze beti errespetotik, baina... Bueno, igual hasi bergara. Bueno, errespetu beti, baina... bai, guzteate gauza konteti, guzteate gauza komenteti eta polemiketan sartzi. Eske gure entzulik ja bida, lau urte dira. Nik uste hemen Euskal Herrian gauza asko badakizkigula, baina gutxitan hitz egiten direla, edo jakiteagatik ez direla publikoak askotan. Eske, bada. Adibidez, plagioak, Bai. diru publikoa erabiltzea, ba, gauza asko. Eta ez dira hitz egiten, normalean publikoki da, como, denok dakigu, baina, ai, Bada Euskaldunon izaeri hau. Osa, bada Euskaldunon izaeri zentzu hortan errespeteti publikoki pilo bat danon intimidadi, danoi buruzko iritzixe, errespetu dugu pilo bat eta ez sartzen gentian bizitzetan. Guk hemen ez dugu ingo bez, baina bueno, pixkat komentau gainetik, bai. bueno, gabiltza apur bat, tonuarekin, oza, tipo, prentxaurreko bat dirudionek, ez? Zezatoz. Igual, ez? Hombre, prentza horreko bat eta txorradak esaten gau. Prentza horreko bat dan izaten, titixe kurten bizte. Vale, bueno, nik uste sarrerarekin amaitu Bai, dugula. amaitxuko gu. Eta, bai, bueno, esango diegu entzulei zein den programa hontako helburua. Itxain, zeske prentza arrosai buruz berbetan egoga, eta astuako esati gaurko atala izango dala, inoiz baino prentza arrosago, eta ez dugule gainera kanpoko inor, bueno, bai, hirugarren batzuk sartuko di, baina gure prentza arrosa izango Bai, dala. oberserina aipatu dugu, ba gaur ere beste behin oberserina egiteragoaz, ja denboraldiarekin goi-goian, osea, amaitzeko, esango dugu, benga, guk ikusentzulei zor diegu, kalidadezko eta gure eduki intimoa. Eta hortarako, eta lehenengo partera joan baino lehen, estruktura izango da, lehenengo partean. Hemendik pasa diren gonbidatu guztiek edo asko guztiek ez batzuek bidali digute galdera bat, guk hala eskatuta Bai, galdera salseante bat, bai. Eta gu konprometitzega galdera hori erantzuta, egixe esata, bustingoga, a ber, ikusiko gu dena ezin da kontatu. Dana ezin da kontatu, hori da. Dana. Karo, eske, ni kontoko neuke dana, bai, eske hemen hirugarren batzuk besartzen di, eta A ber, orduan, eske hasiko bagina kontatzen. karo, orduan, kontauko gu beti be, limbo hortan, entre prentza rosa eta errespetu, ba, hortxe mantendukoa, bale? Erdibide bat topauko gu. Bueno, eta lotxa, eta... Eta lotxa, eta bizitza pribatua, eta uberxarina, hortxe erdibide horretan kokatuko gara. Bale, eta gero, elkarrizketako bigarren partin gure urteko kolaboratzaile Izarra, Maria Blanco ongo dagoaz. Honena ez, Izarra.
Goaz, eta, bueno, komentaukogu udia mentxe daukegunez, udiei buruzko gogu daukegu zen gauzak, eta pixkat perezin botozko esan gauzak, Hori da. udatik. Gogu zek, eta zek ez tozko moten gogoik, bale? Hori da. Ze, karo, uda hementxe dagoia, dagoeneko, bueno, ez dakit San Juanak pasa Bilirrubini. ditugun, baina... Dana dala. Igartzen da morenu, Ni ja, lehenengo baino hartzoten inplaixen, ni ja erdi udan sentitzena, eta aurrekun hartu nuen lehenengo Hartu baino. duzu, esan behar nizun. Hartu hot, bai, aurrekun hartu nuen, eta, buah, txabal, Gustora, kriston. Gustora. Txarra bakizu ez edan, bueno, gero kontauko zuete, baina... Kontau? Karo, eske udako Ba, gero, partin gero, kontaukot. gero. Vale, orduan, beste erik gabe, egiturarekin jarraituko dugu, eta bueltan, zuen biziko saltzeu. Bueltan ga, eta momentu ontatik aurra preparau zaitxeze, ze hasiko da zuen bizitzako edukia. Guazen erantzuta, gonbidatuk guri bialduteko galderak. Benetan zabizetik pasauteko gonbidatuen galderak. Zehazki, lehenengo galderi ipiniko gu, isa zakarana. Guazen bidixo ikusta, eta bertan momentun erantzuten jungoa. Venga. Lehenengoa, ber. Bueno, neskak, nik ez dakot galderarik bakarrik da erantzuti gauza bateri. Esan top 3 zuen podcast deserosuenak. En vivo y en directo bertan zebokaz ongari zen pertsona guztizetatik zeintzuk izan dizen, 3 deserosuenak. 3 izen abizen. Venga. Wow. Wow, lol. Ja honek kompromisu ni pintxe gaitxu, Bai. Pentsau izuz benetan. Bai. Esata zoi, esaitzi. Hombre, bueno, eske hori egin behar dugu, Ja, klaro, baina, Kontaminatu ostras, hau gara. bizkate komprometidu beintxantzate. Top 3, osea, ulertzen dut ordenean dela. A ber, nik nire justifikazioa daukat. Justifikatuko dut zergatia, zein den. Vale. Vale. Hirugarren postu, bueno, a ber, hau random, osea, bat, bi, hiru, me la pela. Baina, bueno, top 3an esango dut Katxalin Barzena. Ze Zergatik? erdi gaixori jartzen ari nintzen, Karo, ni igual esata juena, ez Katxalin Barzena, baina Merina Gris, ze kriston buruko mina segonitzen. Ba, egia da. Eta pilo bat fastixia usten, gaina Julen izan otzela pentseot, nire talde favoritu etorri, eta ni kriston buruko mina segoti, ez lago txarto egonitzen egun hortan. Bai. Egot, pena, osea, ez nengoen oso ondo, gainera, kriston estresarekin, akordatzen dut, osea, oroitzen naiz egun hortaz, eta pena, jo, porque Jalinek super ondo hitz egiten du, interesantea da, zer esaten duen, baina ez nengoen ni oso habil. Gero, Karo, baina beti dana ezigu honaz justifikau, ez, dena ez, Karo, claro. gero igual bustimikoa geixa, eske, karo, repasetana, Nik esango dut bigarrena Andrea Arrizabalaga. Vale. Deserosoa. Ze, bueno, veganismoaren gaiaz ez dakit asko, bueno, super jatorra bera, eske ez dut esan beharrik ez dare. Baina igual hori, bai, veganismoaren gaia, ez diot, bai, osea, ondo galdetu nahi nizkion gauzak, eta bueno, beti dago hor deserosotasun bat, gai baten inguruan ez duzunean kontrolatzen, eta badakizunean zerbaitek mina egin aldiola. Nola galdetzen diozunaren arabera, eta hori guztia. Bale, nik esangot, bigarrena, loaren psikologia. Loaren psikologia, baino lehenengo urtean. Tu. Loaren psikologia lehenengo urtin, ze akordetana, karo, ekarri gendun superprofesional bat, horri buruz berbaitxa, eta pixkat, ez da gitze pegeta ban benetan zabizen, baina nahiko deseroso pixkat, ez? Osa, gaixe bera, horri buruz berretan egoti ordu bete, aitzitani, berai kriston galdera kuriosuk eitzen, superrondo, bera magisima, eta gerora gainera fitxaute ukizeot beste telebista saio batzuta ekarteko, eta jun izen da. Ze oso profesionalona nerea, ez? Nerea ditzen da. Nerea da, bai. Baina bai, igual loaren psikologia esango neuke. Bai. Bukatzeko Leire Martínez, top batean. Ez da beragatik, baina jarri genion justo gai bat, inbidiaren gaia, gaizki, izan zen Ostra, denboraldiko Elisa. lehenengo atala. Aberria ipini barriro. Eta hori, sin más. Nik uste ezin garela gehiago honekin luzatu, erantzun dugu eta listo, ez? Vale, Aimars. Epa, hemen Aimarteta, eta nire galdera da, ea zein da, harrapatu zuten gezurrik jebiana, en plan, gezurrik handiena norbaitek zuei esan dizuela, eta harrapa induzutena, eta kriston jebia dana. Aio. Ni bakitz erantzun? Ze justo komuninioga honi buruz hausnartzen eta pentsetan, eta nik esango neuke nire guzur handixena, edo igual ez da guzur zehatz bat, baina dala, eizti esan love bombing diferentik. Wow. Zehazki destakauko neuke bat. Adibidez, zehaztu daiteke. Nire bizitzako azken love bombinge esango neuke hori izan dela deskubridoten guzur handixena. Vale.
love bombing bat, pertsona jakin batek iztena, eta gerora konturetu nitzena, ostras, nahiko jebixe izen zala. Bai. Vale, niri horren antzera, gero esango dut beste gauza bat, baina esatea persona oso importantea naizela zuretzako, baina gero, zure nirekiko tratua izatea, Tal cual. Pelau iteziak, tipo, Tal hau, cual. literal. Bai. Eta gero, eta hor atzean umeak baldin badaude zuekin, 5 segundu, mesedez, jeitsi volumena. Perez sagua, tia. Perez sagua. Osea, Aitzitia. gezurro... Komo aitzitia? Keston joia enteratzean Jode, Perez baina- sagua esela existitzen, Kari, baina, hori da, oindala 50.000 urteko No me la pela, tradizio gezurrandia baldin badan eretzako. Vale, super ondo. Claro, ez? Vale, oso ondo. Sagua. Alan dabe? Etxean gainera Perez sagutxoaren fundak, tio. Sagutxo. Sagutxoarentzako geneukan etxola hor etxean, eta... Claro, imaginatu, ze bajoia. Ez que ni pentseot, umetan hain listi nitzela, ni hainarin konturetu nitzen, beruta konturetu nitzen Eta harine. gero utzen duzu love bombing bat, ez? Ba bai, Claro. ba bai, asko zaninak konturetu nitzen olentzero norzan, gero love bombingin enitzen enterau, gero anego nitzen dana zinezten. Hain listi. Hain listi, ba, bueno, maitxasun kontuetako ena bape listi. Bueno, maitasun kontuak urrengo galderan ere bai, Sara Kozarren eskutik. Noiz bait enroiatu zarete gomitatu bezala saiora joan den norbaitekin? Hau da, saiora gomitatu bezala joan, zuek liluratuta geratu pertsona horrekin, eta harremanetan jarri edo kankaneatu pixkat, eta gero enroiatu. Gertatu zaizue, noiz bait, zuetako norbaiti, eta agian biei batera gertatu zaizue pertsona batekin eta gatazkaren bat eduki dezute horren bueltan. Galderita morbo da. Etiak, Sara! Miren Nogalesek galdetu du berdina. Eta kainakai galdetuzten iguala, baina esanotzen beste bat bialtzeko mesez, ja, repetidute duela. Bale, a ber, Wow, petardonak, oso petardonak. Me encanta, esan du, kankaneatu diozue baten bati. Aitzi batera erantzungo. Hemen egon da bozketa bat. Bai, bueno, mosketa bat egon da, baina jazta. Eguazen erantzuta gano, ez que ez dakigu zelan erantzun. Bueno, erantzuna da bai. Uste dut, Erantzuna da bai, hainbeste, bai, bueno, zerbait Bai. gehiago esan barko dugu. Erantzuna da bai, erantzuna da batzuk igual. Como batzuk, bat Jakin. baino gehiago? Ez, batzuk igual, oza, ikusle batzuk igual jakin aldabela kotilleu, eta beste batzuk igual ez. Batzuek badakite. Bueno. Batzuek badakite, baina bueno, sin más. A ber, gaztea gara, ez? Solterak gaude egon gara, zan nahi dut. Claro, normala da, ez? Normala, oza, dinot, eske gure gauzak zabaltzen di azken Karo, boladan. hemen guk egin dugu, ezan dugu eztabaida bat. Hau profesionala da gure aldetik. Gure gonbidatuekin liatzea. A ber, gauza Osa, esan gaur gonbidatuekin liatzea. Osa, pluralin ez da, Osa, erantzugu bai, baina ez gara esaten kantidadi ezeintzuk. Pluraline, hori. Bueno, kantidadi. Bueno, sin más. Bueno, ya está. Urrengo galdera. Ainhoa Vitoria, maitia. Ainotxu guraiztik, ze dino guraiztik? Hola, cariños, moduz. Ondo? A ver, hau txiste interro bada. Ez dakit harrapatu zuen bez, baina bueno. Esto me importa. Listo, nire galdera. Galdera ausnarketa bada, bueno, badakizu bikote harremanak erromantizatzea naia ez da modan, ikesi dugu. Baina, klaro, oin, adiskidetasuna, laguntasuna ari gara erromantizatzen, ez? Eta dan ez da inpolitxa, ez da larroxa kolorekoa, ertzak ditu, eta batzutan buruko mina behar egiten dau laguntasunak, ez? Lagunen arteko harremanak. Klaro, zuek lagunak zarie, eta benetan zabizen lankidiak, bebai. Eta hori beste meloi bada, lankidiak eta lagunak. Bueno, hori nahazten danean, zer gertau lehiken. Eta, bueno, urte batzuk badaro jozue benetan zabizekin, eta imaginatzen dut, krisiren bat edo beste izango zinutela. Zelan kudeatu bituzue krisi horiek, ze gomendatuko zinukete, eta zeintzuk diren zuen marra gorriak, hori nahi do jakin. Beste barik, disfrutatu, udaz, eta bueltatu iraian, Asko gurotzuet. Geupe bai zeu, Ainotxu, geupe asko gurotzugu. Entzulek ulertzeko eta Ainhoa gaizki ez usteko. Hola, cariños, esan du. Normalean, hola kaka deitzen diogu elkarri. Bai. Igual entzulek esaten du, baina, hau, hola, cariños. Hola, cariños, Horregatik. hola, kakas. Vale. Gomendixuk eskatzo eskuz. Krisiak nola kudea, gomendixuk, eta... Hori, Vale. hori pentseot. A ber, nik esango neuke, nik niretik dinot, ni alegintzena Eta marra behintzet. gorriak. Hori, eta marra gorriak.
Ni niretik alegintzena, ez dakit igerto zuen, baina ni beti alegintzena zuekin superempatik izeten, nire mugak asertiboki ipintzen, eta alegintzena aldanik eta geixen errespetetan zuen bakotxan izeti. Ez dakitzelan esplikau. Bai. Alegintzena. Orduan, hori alegintzena apliketan, gure bierrin eta gure aizi aldixen. Baina, ez dakit, zegoen bendixen mongo neuken. Bebai, izeteko zuek. Osa, ez? Ados esan duzunarakin, marra gorria izango litzateke, ez dakit gaizki esaka ibiltzea, nire exarekin liatzea. Ostras, eske, bueno, exa mutilarekin hori neskarekin baino dena delakoa. marra gorri xau epe badaz, Oso, esan nahi dut, nitzako ja adibidez, ez dakit, traizio bat izango litzake, errespetu falteti bebai. Bueno, hori ontzat ematen dut, oza, noski. Errespetu falteti, ez dakit, ni izeten existi. Bai. Hori izango litzake. Ados. Por cierto, superinteresgarria, atera zuten duela gutxi Movistar Plusen Se tiene que morir mucha gente Victoria Martinen liburuaren telesaila, eta superguaia da eta gomendagarria ze erakusten du laguntasuna baina beste modu batean, ez? Hainoak ere aipatu du laguntasuna erromantizatzen dela askotan, noski lagunak maite ditugu eta rollo ona ere badago, baina nola ere lagun artean ere, enbidia asko dauden, rollo txarrak ere bai, noski depresioak tarteko, baina naturalizatzen ditu ere jarrera mota hoiek. Ez dut esan nahi lagunarteko enbidia ona denik, baina da egoera bat ere existitu egiten dena. Eta normalean ikusi izan ditugu lagunarteko harreman idealak, eta bizitza ez da horrela, ere bai. Gomendatzen dut seria, ze gainera superbarregarria da, oso ona. Nitzako klabi beti da, eta edozein harreman motatan errespetu nik errespetu eukiezkero, nik esango neuke gauzak, ondo edo, bintzet, bideratut egon lehik ezela. Errespetu faltadan momentun ja ez lagun, ez lankide, ez nire muga gorrixe bintzet hori da. Bale, laguntasunaz ari garela, Antjon Telleriak ere bai, horrekin lotutako galdera bat, Jesus. Antjon, zito. Opa Itziber, opa Malen, kaixo benetan zabiz. Ni badakitzuek biok, zuen artean noski lagunak zaretela, baina horrez gain nork bere kuadrilla ere baduela. Eta kuadrilla zari garela, bada zerbait hor kuadrilletan esango nuke praktikatzen dena, nik lagun oso nahi dut kuadrilla noski, baina zuek ulertzeko, demagun taldean 6 garela, ezta? Eta 6 horietatik elkartu gara 5. Egiten dena, da tarteka behintzat, falta den 6. horri buruz, hitz egitea, ez sekulako egurra matea eta bera larrutzea, baina esatea, igual ontan ez da biloz ondo, edo ontan ez du asmatu, edo nizer dakit, ezta? Nire galdera da, nire buru hori tarteka egin izan dio dana. Zuek falta zaretenetan, zuen lagunek, zuei buruz ze esango dute? Galdera sakona izan daiteke, Galdera hau planteatzeko behar da sekulako egoa, eta nik badaukat. Hori da galdera, Zuek falta zaretenetan, ze uste duzu esango dutela zuen lagunek, zuei buruz. Muixo bana. Nik uste, Antjon, egoarena ez dela beti esan behar ez da ere, ez? Ja. Baina, berako... Muixu bat, Antjon. Muixu bat, bai. A ber, bakizu ezean txarrena, igual leupe boketego handixo ze, galderi entzuten egona zen bitxartin, egona, nire, etorri atez bure lagun minenak, egona irudikatzen eurek, holan, borobil baten jarritzen hiriburuz berbetan, eta pentsa dut gauza honak esango zitu ezela. Osa, benetan abila. Nik uste, haien denbora, nire kasuan, ez luketela inbertituko nire inguruan izketan. Baina egoeran ipini biza. Ez ondo ez txar, bale. Baina egoeran ipini. Osa, ez dakit, nik ustot, ez dakit ze kritikauko, Nik zerbait esatekotan, eta azken hilabeteetako nire gaiak aztertuta, nik lagunei zordi eta asko, baina esango nuke, esango zutela, que pesada ez da, gai puta honekin, utzi dezala ja tema hau, osea, tipo ja, venga, aztertu ja hau, venga, tia, izan zorion txulasai, holako zerbait, ze astuna ja tema honekin. Hori, ez dut tema zein den esan, noski, baina... Nik igual pentsetot, aste hontan badakit esan da bela, ze atzo bihotziak atxaline ditxo notzien esaten, eskak parkatu, aste osun ez dutzuet, kasei pein, zeukiot kreston aste zoru, eta igual komentaukoen, malen aste hontan desagertute, oza, ez dakit inok bera buruz, ez dakigu nundabilen, eta gaur urgentzia zeurekin afaldukot, baina bestelan, ez dakit izango luken hiriburuz. Zuek zezatu zuen hiriburuz.
Ez dugu hitz egiten zuri buruz. Eta nonos niri buruzko temi urten da niz, zazue? Ze temi. Jo, que se, ez dakit. Ze temi. Ez que niko Janerekin hitz egiten dut zu tartean. Ja, bai. Osa, esan nahi dut, ez dago konversazio individualik. Vale. Ez bada lan konkretu bat. Bueno, ego kontu izango da, baina benetan pentsotela, esango da bela, behitxu, adibidez, malen aste honetan desagertut egon da, falta motatugu, guazen beraz afaltza. Haren nik bai pentsatzen dut esango dutela ze divertigarria itzi bere. Bai, fijo baietz. Uste dut baietz. Bai. Bai. Edo, haukik bosinean hasi da, baina ez du asko iraungo, olako zerbait. Behitxu, edo igual olako zoze, bai, igual bizitzan gauzak idealizau itxutxuaz askotan, eta igual komentoko dabe, malen, betiko mogun felizian ida, emon denpora bat, aber nos arte duretotzen. Vale. Idealizazio honek. Beitu. Igual hori, bai. Vale, baina Oianerekin ez dut hortaz Zer? hitz egin. Zer? Ez bai imaginatzen dut konversazio bat adibidez Oianerekin, zure emozionalidade kontu batzuen inguruan, Bai. zaten, ai, kari. Ai, cariño. Ai, cariño. Ai. Bueno. Ai. Ez, ze ondo dagoen, nola dabilen bizitzen, ze ondo. Vale. Bai. Firmauko neuke bizitza osun niri buruz lepotik Hori esaten izango dana, da. oixe izeti benetan Total. firmauko neukela. Osa, lagun zora garri xedukaz. Vale, Iban García. Iban García! Epa, kuadrilla! Ze muzeate? Bueno, hemen txenere mezuen ere presentzia hau Euskal Herriko podcastik arrakasta utxita honen antzako. A ber, bi galdera, porque batengatik ezin izten dut dezidiu. Lehenengo galderie, zein izen da, geixen tardaudun gonbidatua jatzen, hau da berandu nahi hau dana, el más tardon, esango dugu, eta zemat minutuko atzerapenakin nahi hau da. Eta bi, zein gonbidatu izen da, geixena ikusi ez zuten aldaudana, zuen estudioa aiaudanetik grabatzen hasi arte. Hau da, grabatzeko rek horri eman dizo zuten arte, osea, igual bere izakera hori aldauduna, kamera aurretik eta kamera atzetik, un poquito. Eta holaxe, zoriona beste temporada batengatik eta aber urrengo denbora lexen horra juten nahize, porque de momento uste denbora liontan ez dela jun. Me parece una cosa... Ala, musu, agur bikote. Agur pitxi. Aupa, Ibantxu, eskerrik asko. Noski, ekarriko gule urrengo denboraldire. Baldin badago. Bai, hongo da. Bale, a ber, Lehenengo galdera zen, nor tardatu duen gehiago, esango nuke Eusko Princes, Eusko baina Princes. teknikoki ez, porque zen ailegatu. Baina ordu eta laurdeneko atzerapen aukiko leuke hori inok ez dau gainditxu. Badakit nortzuk, Twin Nortzuk. Melody. Koño, si etorri ziren hona eta gonziren ordu bete hor komunean makillatzen eta horrazten. Bai, Twin Melody. Urrengo Twin Melody. Bale, eta gero, zezaten dau bigarren galderi De repente, taxia eskatu, edo, etorri bila. Bai, bila juginen. Etorri bila, de repente. Eta urrengu jofe, zeberan bila juginen be bai. Jofesito. Bai. Zetorri zan autobusin, ezeuken kotxeik eta juginen beran bila orko parada orduan tarda egin duen be bai. Bai. Bueno. Eusko Princes, Twin Melody, jofe. Akordatzen garela, Osea, urrengo galderi zein izen da. Bai, ian nor aldatu den gehiago hemen eseri eta bukaerar arte. Eoga pentsetan, ze klaro, biarri segur repasotxu bat gonbidatu danena. Eta pentsan eoga, a ber. Nik esango dut Aitor Balcarlos. Vale. Bai, osea... Esango gu ez dauela planteaute galderi txarreta, osea... Ez. Sin más, osea, izelikela, guri batzuan pastako, de repente, kriston egun txarra eukitzen ga, bizten da kamaria, kaixo zaitxin zelan za... Bueno, batzuan toketan da. Bai, hori da, nik Aitor Balcarlos esango dut, bueno, oso ondo jausten zait, makina bat, artista bat. Onena. Baina egia da, nik uste dut jartzen diozunean Aitorri kamera bat aurrean, arrotu egiten dela apur bat. Ez diot txarra denik, Osea, ez. Baina apur bat gora etortzen da, guai. Baina, osea, ez da asko aldatzen diot, Aitor ere hori da. Baina, bueno, iruditzen zait bai jartzen diola horrez, apur bat, Vale. arrotasun puntu bat. Bale, niri burure etorriaten lehenengo pertsoni izen da Janiatxu. Zestakita kortasarien, baina Janiatxuaz grabo gendu nina atala. Gaixorik zegoen edo zerbait? Ez dakit, baina etorri zanin zeuen... tipo, disoziaute, onaiko sosa, o mote ban gaixoiko zeuela, oso zeukela, bueno, disoziaute igual, zeberak batzuen esanen dau. Eta gero, ja, minitxuk, esan izen rek emonda, ja, ze hasieran benaiko lan zeuen. Baina, minitxuk aurra junala, suposatzot, ja, eroso sentiduko zala, eta ja, urtezan bere, barruko, Janiatxu. Bai. Ordun hori. Erantzun da, urrengo galdera Jon Gotzon. Kaixo, bibaratxaz, bueno, nik zuentzako galderatxo bat daukat. Ez dizu galdetuko ze gonbidaturi hartu dio zuen pizka bat ojeriza y así, porque quedaría feo besteak beste. Baina bai galdetuko dizuet, ze gonbidatu nolabait esateko le tenéis pizka bat pereza,
Eta elkarrizketan zehar, ja, joan zarete ikusten eta pentsatzen, jode, tiene algo el cabrón, Eta konkistatuak izan zarete. Norekin, soltar, nombres, Aitziber, Malen, cada uno, bat, venga, bota. Peluxe horrekin aurrean, zen ez desidade. Nik bauket bat. Eta esan ingot, bardin dozte. Bebota, nik ere esango dut. Nik hasieran esanen biot, enazen ez eskabidaneko entzuli, neukela holan kriston interesa hasiera baten, baina etorri zinona, eta elkarrizketi aurra junala, derrepente gran hermanu izan, eta piloa gusta baten. Eta hortik aurra zanan, eskabidean, honenak, idoluk. Oso, ondo, niri pasazitzaidan azpiazurekin. Ez idan gaiak edo zeran jados mundu honek guztiak pereza ematen, ze superinteresantea egiten zait, baina ematen zian pereza berak. Osa, pertsonak, azpiazuk berak. Eta ezagutu nuen, hementxe, negarra egin zuen eta guztiz, esan nuen, hostia, ze tipo, bueno, antza humila, edo emozionala, eta bai, deskubrimendua. Bai, oso ondo. Hau pazpiazu musu bat. Hau pazpiazu mosutxu bat, eta hau eskabidean mosutxu bat beha izuei, sariela 30.000. Bueno, kaparrak dator orain. Kaparraken aldetik daukagu aritzubiaren galdera bat. Eta inauten audixo oso luze bat, igual ez ipiniz ez da denporaik. Ipini behar da, tia. Ba, 1,5. A ber, lehenengo aritzen galderi entzun geu. Hau paneskak, bueno, dago galdera bat zuen dako. A ber, benetan zabitzen, pasatzen gare, gonbiatu asko, eta entrevista izaten die luzetxoak, bueno, luzeak, ordu bat inguru, ez? Izaten die. Eta, dagot bi galdera zuen dako. Bat, zein izen da, entrevista motzena injatzuena. Que hayas dicho, buah, ze gustora pertsona honekin, o pertsona hoekin, ze gustora. Baina, oin dator galdera honena. Zein izen da, entrevista luziena. El que hayáis dicho, buah, ondio 10 minutu goiz pertsona honekin eta ondio 50 gelditzak aldu. Eta ez dago alizu esatea, buah, eske, kriston berua itxen zauen egun hortan, no. Zein izen da, zuentzat entrevista luziena. Geixen kostau jartzuera. Ale, agur! Agurkari, a ber, nik motzena badauket. Zepillo bat eiatez motxak, baina etorriate bat burure, ze atal hortan kriston ondo pasaune ban. Aimarzetan atalin. Super ondo pasaune ban. Pijama party, maskarillak, konfesiñoik igendu zela. Ostras! Kriston ondo pasaune ban. Sakortana heldu nitzela markina, grabaketa egun hori amaitxuta gero, eta esan otziela lagunei, zelako ondo pasaboten. Osa, wow. Bai? Joder, superados. Nik esango dut Iban Garzia. Bai. Iban Garzia. A ber, ez da, diferentziarekin laburrena egin zaidana, asko egin zaizkit laburrak, flako, Iban Garzia, bueno, jende askorekin. Baina Iban Garzia bai super divertigarria da, eta Iban Garziarekin edo zer egiten da supermotza. Eta luzena... Bueno, eske pentseot, diferentziaz luziena izezala bebai, eta oianek ero pillo bat moztu bierri zebala. Eta etxaten egin luzi aspertu ginelako edo bera pertsoni enkantetan etxatelako zebai, baina eski izan luzi, ise bi ordu ginen, eta oianek moztu bierri zeban pillo bat Fermin Muguruza. Ostia, segia da. Oso luzi izan. Akortana, momentu baten jakin guzla, urrengo gonbidatu etorri bida, urrengo gonbidatu eta ez dugu denporaik. Ba, superados, hori esango dut nik ere bai, Fermin Muguruza. Fermin Muguruza. Bai. Eta Fermin, musitxu bat hemen dixik, munduko majuena. Baina bai, oso luze gatuak. Oso ondo erantzun da, bai. Kaixo, mapi, zer moduz? Bueno, hemen, bakarreioekin nengoela, konturatu naiz, saltxeo pizkatxo bat falta zaidala, eta horregatik galdetu nahi dizuet. Joan diren, gonbidatuen artean, nortzuk uste duzue pegatzen dutela. Esan 3 bikote. Aio! Baina sentimentalki, sexualki, osea, pareja... Nik esango neuke, bai, zentzu hortan galdetzen da bela. Claro, eske guk hemen kontatu genuen, sagardotegian dagoeneko, hemendik pasa diren, 2 gonbidatu... Hori ez dugu esan, Kari. Igual ez dugu esango. Esango nuke, baina ez dugu esango. Igual sagardotegian... A ber. Ez dago konfirmatuta zalantzak gaude, baina hortxe egon ziren, A ber. Xorro. Hori ezigu konta ordun, ez? Deskartatuta. Jon Elazpior eta Maren batera. Wow, me encanta. Pareja polita da, Vale, eta azkena nik esangot. Ostras. Aizakita Imarzeta eta Eusko ikusten dira. Itxain, a ber, pentsan biotondo. Ez, Euskauboi
eta Eneko Sagardoi. Me encanta! Parejote, bai. Parejote, gaina bixe majizimuk. Listo, erantzun da. Erantzuna? Luz egin da, Oianek seguro moztu beharko duela hemendik ordu laurden bat, baina bueno, urrengo zakiragoaz. Jesus, baina zer ritmo itxukoiek, venga ahí. Ema jone hurra. Bueno, hemen daukagu azken aldiz gure kolaboratzaile Izarra Maria Blanco. Mary Blanche! Denboraldia maitzeko. Ongi etorri, cariño mío. Eta, udi datorrela. Badakigu udi datorrela, udi amentxe dauela. Orduan, udatik, ze gauza guzteakuz? Guazen busta? Ze gauza etxakuz guztean edo estoguz nahi? Vale. Esan ingo. Lerro burua da, uda dator eta gorputzak badaki. Hori da. Onerako edo txarrerako. Bai. Orduan, zertarako daukagu gogoa uda hontan, eta zertarako ez dugu gogoa uda honetan. Hori da. Uda honetan, zurekin estrenatuko naiz. Txiki De repente, zure etxean edo nirean. Vale, Hori oso zen bai. mitiko, zortzi urterekin entzuten genuela tipo, zure etxean edo nirean. Fuerte. Bai. Bueno, Bale, hazingo ba. Hasiko nahi bozuen, niri udatik geixen guzteaten momentu, inorrez tarritxuko, da Markina Xemeingo Carmen festetako paia da, eta momentu hortako gogu dauket kristona atzera kontu itxena biela, ez oindik, urte hasieratik. Orduan bai, atzera kontuta nola jartzen da? nun atzera kontu, bueno, beti nagoela pentsan falta diztak izematik, falta diztak izematik. Baina adibidez, udaletxean ez dago hola atzera kontaketa bat. Hombre, ez da San Ferminek. Hori, ez que galetzen izu. Ez da. Baina, bueno, da nitzako udako momentu horena. Batzega, 4.000 pertsona zela isen, bazkaltzogu alkarraz paiadi, herritxogu ikustogu, eta gero gizton juergatzu. Etorri alzarien nahi bozue. Aurten izango da, itxain esan ingotzuet. Aurten paiadi jausten da ustaiak 18. Baina ez esan, porque gero datoz, kanpotarrak, eta betetzen dute herria, eta Bardin da. zuretzako lekurik ez dago. Tia gauzan Markina, ez da bez Iruña, Bueno, ez alda munduko herririk onena. Bai, bada, klaro, baietz eta etorten da genti, baina, bueno, ongi etorri. Vale, bueno, nahi duzuna. Ustaiak 18, Markina Xemein. Altxasura ez etorri, utzi bakean. Ez, zestuan ez abitzen ez egioa. Zestuan ez abitzen benetan literal. Jendeazko bado. Ezkerra jendeak gutxi etortzean, oskio, amo. Total. Fatal. Bale, nik esango dut, gustatzen zait edo gogoa daukat, Kas edo San Miguel jartzen duen terrazetako plastikozko silla hoietan esertzeko. Tal cual. Zatengo, Dios, hemen txorain kafe bat izotzekin, zigarro bat, eta hor, Kas! Dago altxasuko piztinetan gustora, lagunekin, hortxe. Eta bitxartin kafez ni xotzaz. Kas! Nere lagun bat aiola alergiak intzion, olako ze baten eserita berua, bueno, nik zoi zepasazitzaion, ipurdian eukizun granitos, Hongos. Ez dakigu zeizen patologia. Flipau. Bueno. Granadan gaina zeon oporretan, de repente, fuf. Granadan granitos. Granitos. Ojo. Bueno, sin más. Vale, eta zuri. Maritxo zuzetako. Nei, me encanta. Osea, da, eusaia, eurilla indagero, kriston berua ite, petrikor. Kriston berua ite unian, da kriston zaparra botatzen unian, eta usai hori, eta derrepente harrapatzeizu kalian, aizeala luzatzen lagun horrekin hitzeiten, porque kotilleuak enazigea, eta asko luzatu da, eta gero etxea korrika bustilla zaudela. Anuntzio bat derrepente. Itzela. Lepo, Hostia, el mikrofonoa, barkatu. Oso, momentu, baina lepo gustatzen zait. Petrikorra ditzen zaio horri, ez? Ez dakit, Petrikorra, creo, ez dakit. Nik deuket gogu, edo zein herriko jaixetan, sandalixakin urtetako, eta bueltetako urren gogunin bietzak baltz, eta itzi fotoa bialtzeko. Beitu, ez dago, oza, historian, ez dago argazki, nazkagarriagorik, Malenen... Nazkagarri eta naturalagorik. Bueno, baina, bai, gehitu nahi duzuna. Baina nazkagarria, nazka bat bidali zenuenean foto hori. A ber, ez dugu amenipiniko, Ez dugu amenipiniko, ze gaina, hanken argazki segaitxik, pagau itxen da, baina... Bueno, justo horrengatik. Bai, urten itzen, Carmenetan zan gainera. Baina parrandeta sandalian ateatzen benetan. Batzutan bai. Bai? Batzutan bai. Adorea behar da. Vale, bueno, egun hortan emozina unitzen larrei. Urten itzen sandalixa zar batzukin, eta buelta unitzen, karo gau pasinean, eta derrepente goxin-goxa itxen da egun argiz, urtetan atabernatik, behitzot oineta, eta derrepente ikusto itxuaz, bietzak, baina
Baltz? Hau kolori, hau. Ba, eske, ikusiko bazenute Bai, argazkia ez dut benetan, baina Kuadriati. bota guri, Osea, Kuadriaku bidixoa grau, hostia. Hori fuertia. Ez que Buah. ni behin atea naiz, behin eta gehiago izatea parranda sandaliakin izentzala azpeitin zan, nina zeiotan txarrantxa garaian, txarrantxa existitzen bueno, gure taberna Fabsan, favoritua, eta de repente bestak izan pasa esan da, gui, hankazpilan, ui, ze, bustio, izardila, eta komunian eola hanka, pasanun, Bai. dana odolani, Eta zauri bat nekan, eta ostra, laguna, ai, ama, txarrantxako, kutsiaz, ezaguna kamareroak eta zukaldea pasazien, osea, de repente geunden, la creme de la creme, zein menos zein... Claro, liago, osea, jonkiak eta Maria. dana, gero azkenian, kompresa bajarri nun azpilan, salbesli pola hauetako kriston ondo, kriston funtzio ona, baino... No más, no más. Joder, Vale, beste gauza bat, gaur egun ez dagoena, baina txikitzen kriston ilusinio dituzten, oza, nitzako horretxek marketaban udiazte zala, Disney Channeleko udako anuntzixu. Akortasari horaz. Mitiko kanta barri bat dituen. Gaur egun ez, baina txikitzen beti. El verano llegó. Mitiko Disney Channeleko udako anuntzixu. Vale, Beste generazioa, Horrek itxosten bea. ilusinioia. Ah, vale. Zerbatzuna, pentsaitzen zerbatzuna, petit suiza kutxara sartu, izozkiratea. Baina itxoen, hau zer da de repente nostalgia? Ja, ez da zetan. Da, zertrako gogoa daukagu. Claro, bai ez, bueno, kendute hau besteanak gogu daukete. Vale. Es que Petit Suisse, hau, ez dakit, de repente manguitoak, bai, ditut. Hori, ez, nik otza ez detala eraten da. Bebai dauket gogu, euskitzeko kremian usaine. Eta eguzkitako krema ipatu duzula, puntatuta daukat, krema sorbaldan ematen dizutenean ez dago kariño keinu handiagorik hori baino. De repente lagun batek, zure bikoteak, amak, dena delakoak krema ematen dizunean, eta beti dago mitiko esalia. Baina eman ondo, Ai, eman ondo. Leku guztitatik, eman ondo. Amendaz, bi pertsona mota. Osa, daz, holan emototzuenak. Bai, edo mitiko gurasoek. Tal cual, Tipo, venga, segi barrua, segi, bueno, gurasuk poto, zuri, eta gero beste batzuk, itxotzen Hori. Gu kuadrian diskutitzen eotega, A ber, nik emote motzuk erosuk emon. Claro, es que claro. Bai, beharrezkoa da Oso guai hori, oso guai. Ai, nik kriston gogu dakat, ezkegila da, Claro, berez dakat kriston gogu ez dakitze parranda, nik niretzatu dara mierda bat izatea zelan asko itetu daran. Osakidetza, tal, etc, boluak, de repente esan dut, bolo gutxi, ja agobiatzen nahi naiz, lan gehiagi. Orduan udara, ez dut gogu asko eukitzen, udarako, baino, berez lehen eukitzen un kriston gogua parranda iteko, eta herriko leku desbardinak ezagutu, ez dakitze, pli. Otamaika urte askat, eta ez da broma, guko harrian gaudeia derbente, onduan jotzen egitea, klaro, ze pasatzea, zuk 16 urteekin dakazu, zure urtian lehengo zenbakian arabera dazkazu resakak, hau da, 16 urteekin reseka egun bat, 26ekin, 2, 31ekin, 3, ordon, klaro. Eta ez dira resaka normalak, ja, derrepente zartze zaizki paranoia batzuk, zimaretan ere biziakin, jebiz. Bakizue? Mozkor zaudela edo resakarekin. Ez, ni piripina hola nago, baina, bueno, dantzatzen, bueno, datuerka batzutan, espazio seguru, tio. Bakizue resaka kontenu biten naiz, dantzatzeko, gero batzutan, kantu guai bajartzue, me goña aprobetxo. Ala, de repente gorka urbizutazu, pa. Baina, ez dakit. Laguna gaude, hori, jarra jo, eske, fuertia, ze Pirineo eta mendilla ez dakize, aginouski aurrekoan komentatzen, ze Maria Pirineo eta jongo gehan, guau, eske, ja gaude. Baina, abuztuan. Bai, mendira. Bueno, egoten da uztaian Pirineo Sur izeneko jaialdi hori. Ez mendira. Ez da oso nire estilu, Udan mendire, oroar mendire, bueno, bai, guztate juti, baina oporreta mendire, ez tozta inbeste ditzen, Nik abuztu naixa playa. Nopo bai. Ni beti playa berez, baina, bueno. Ez dakitzue, kontxerrezak izazuela, ni pentsa dut punto ontatik aurra asinazela resaka txarra beki gerten, zehoin arte superrondo beti. Da, okerrea jongo da, malen, bai. Urten de repente. Baina okerrea jongo zaizula, zailo. Hortazari benetan zabizeko zagardote gizera gero? Bai. Ni justo horre ondo nintzen. Dena bota nuen aurreko gunean. Ni hor txarto nintzen, Hernanien zehar. Ni frito. Akortasari esaten, ordu beteko viajen biot markina. Bai. Nene bizako egun okerrena edo nola esan zenun. Nire traum, holan gatuko na. Osa, holako gizaren egon nintzen, Bai, ez oso gogor. Bueno, apuntatu dauzkat, hola, azkar esango dut, urtean zehar desagertuta egon dire lagunak, enarak bezala udan agertu egiten dira, de repente. Ai ba, karo, kuadriako ginen. Gero, lehioa irekita lo egitea,
Eta zer egun den ere ez jakitea. Derrepente zu abuztuan zaude, eta izan daiteke abuztuak 16, bai. Edo derrepente 24, zakizu oso ondo non bizi zaren. Hori niri udadanetan etxate pasau, pasetate biherrik eitzen estoten udetan. Zebestelan, badakit sobran, segundan, eta aste bureltzeko desietan. Desietan. Baina, horri gehitzotzet nik iluntzik ikusti plaixen, plaixen afaltzi. Iluntzia, egun, bai, plaixen afaltzi. Iluntzeak ikustea ez? Bai. Da gu, de hecho, ben kuadrian, ni urtero menorka juten naiz, lagun batena, eta ni irati itxaso 3 junginan, eta... Itxaso ilusio dituzun, menga guazen, eguzkia zartzen ikusiko da, nita irati gehiagoen, jaja, patxara. Bueno, total, ez ginen nahi hau. Osa, ja justu jo ginen, bum, barrura sartu zenean. Bitiko, jendeak kalotzen hasten dela. Hori da, bai. Nire eske azkeneko egun atzeatzen egon naizueatik. Bueno, bronka bota zigun, eske tia, Nik ere botako nizuek, Niri me encanta, oza, pila guztate, iluntzik ikusti, eske edozein iluntze, aukeri uketena ikusteko, horna. Bai, total. Egozatzen zai, tamakin da itzurunen ite du batzutan afaimerienda, no seke, bueno, afaimerienda, afaia. Bueno, beak, afaimerienda ditza jo, 8 ilusión. Eta bebai, gehitxuko neuke, egun pasa plaire juti eta perraz. Oza, hori, gureko harriako plan favoritu da. Igual eitxogu, zapato oso, jutega eta perraz plaire, egotega egun oso holan, ez dakit oso sanu da, baina, bueno, egotega egun oso holan, eta gabaz dutxau preparau, eta edozein herriko jaixetan. Bai, ezkeni polleria, tio, polleion bat baldin badau, jumer da polleira, nei udaran polleian jatia. Kriston kola das beti, Maritxu. Bai. Kriston kola. Abagu iraitan ondo. Bai. Bueno, a ber, ondo, gaizki baina ondo. Jutegea 3, 3:30. Bueno, vale, orain, gogoa esan dugu, baina zer ez digu gogorik ematen. Nik esango dut, hasteko, udako jita izango dena behin eta berriro entzuteko. Nik ezin dut gehiago Kebedorekin, ez dakit aurten zein izango den udako jita, behar bada marzetaren azkena izango da, ojalá gala izatea, baina ezin dut. Vale, nik esangot, udatik itxien guzteatena da, ni sartzen azela itxosun, bustotela uli, urtetan azela, ez esentzen, zaurrekun baina unitzen eta akorda benitzen, urtean azela itxasotik eta errepenten azela David Bisbal. Literal. Osea, benetan, benetan, ez izu imaginau, Aurekun, baina honitzen plaixen, eta nia zegoen pertsoni flipoi, male, baina olako risa bai daukezuli, esan dutzen, plaixen baineta mana, bai, osea, Bisbal. Wow, etxate guztan, bai, man, krema rizos olako zerbait, definitzeko. Ez dakit, fatal. Etxate guztan, orduan, karo, garbitxu bihot piloa bider, udan. Nitzik bate gustatzen, baina da, baina askotan planteaten gauza bat, eta urten ez telortuko, baina insta kendu favore, zeudaran kurratzen gauden jendiak, ikustia danak, oporretan nola dauden. Ja. Eta hor, osakidetzako jendia eta udana en plan animo. Ez bakarrik hori, uda zora garrixe, izeteko eta mile plan eitxeko presiñoi, hori borda, Ze, udidalako... Ekonomikoki diruaz, ezken ikzait, jendiak diruan undik ateatzen, osesanaet. Otamar urte asko zondikan gurasoa dirua emate porque ez dut ulertzen. Osa, ez dut ulertzen ezer. Udidalako, egunero sentidu bigu munduko egun honen eizen bidala. Horre, hori izto nahi. Hori egia da. Bai. Eta horrek lotuta nik ez daukat bat ere gogorik jendea entzuteko esaten. Ni uda hontan ere nire herrira noa. Eta zu herririk gabe, eta, a ber, egia esango dizue, sinceramente, ja me joderia, zure herria Gaztela-La Manchako herriputa bat izatea, 5 bizilagunekin, osea, berbena batean Mago de Oz entzuteko. Benetan, osea, ja me joderia, altxasun fresko, lasai, daukazu Donosti ondoan, sin más, oso ondo. Ez dauket gogoik bez, inok, nire azaltonua epaitzeko. Osa, hori bentzuten da. Ez uriza, morenaza, moreniaza, nizu baino moreniazu, ni baino zurixazu, ni baino nizu baino... Bueno, bai, txotxoan. Etxate guztean. Eta etxate guztetan bez, moskitxuk, pikadurak eta beru loitzeko udan. Hori apuntatu dut, lehen lehioak irekita lo egitearena aipatu dut, baina ez daukat gogorik persianak bajatuta bizitzeko. Ja, tio. Karo, beroa esartzeko bajatzen ditugu persianak eta ezin dut horrekin, behar dut argitasuna. Eta estilo berean, ez dago prest aire girotuaren gatik eztabaidak eukitzeko. Ja. Netzako aire girotuaren eztabaida horiek apuntu dezakete harreman oso luze bat. Baina zuzeren aldekusa. Bai ez. Aire giroturik ez. Eskerrik asko. Baina eske, segun zelekotan aire gerotu derrigor bizu. Derrigoz, bai. Osa, adibidezak horretan aurrek urtin, Malagan eginen lagunoko porretan, eta eitxe gendun, punto bat arte aire girotua eta gero lotako kendu. Baina eske, dago be diskusioekin ibiltze ginen, ezin bozu, osa, ezin bada ipini aire girotua, Malaga baten, hil eitxesa. Ja. Hil.
Ni eske gaixotu egiten naiz. Ja, Bai, ni eta ez darri bai, ja lepo hartu. Eske ni ez Bai. darri eski uste torreati dakatela. Egun hauetan bero asko egin du, eta... Ni Eske bai, baina gaixotu eske... oporretan, pues, No. nahiago ventiladore bat jarri eta beroa pasa. Ulertzen dut diozuna, baina... Aire girotu barik nik usto txarra hauek kasi ze gau pasa bat ditzozu, ze berua zizuz lorik. Ja. Kortana, katxalin da bixok. Izerri ditzen, ezio loi neu, pero ze que zein gauza. Wow. Nik ezin dut, bueno, toka ingo zait, ze, bueno, porrak, ez dazka baina, bueno, egun pasa bat fijo, eta gure artean, osea, danan furgoneta, furgoneta, en plan, que son idealizeuta daude furgonetak. Nitzako bai. Ez da ibestako, osea, Niretzako ez daude bat ere sobrevaloratuta. Nitzako badaz. Furgoneta da kriston inventoa. Baina jontzea furgonetan? Bai. Pasata zaude zenbat denbor, noiz? Nitzako sobrevaloratuta. Bai. Aste bete furgoneta batean. Kristona, niretzako da planazoa. Eta de hecho da, etorkizunean nire helburuetako bat. Autokaravana bat, furgoneta bat, familiarekin. Ni bikotiak erosizun daok, da beak erosizun, beak nahizun, ez dakizte, Nei, furgonetatik, me encanta, aste bete dutxo gabe, gubai. No, coño, jarri Guai. dutxa bate furgonetan, Bai, ez ni ondo, ni ondo, dutxo gabe ni ondo, eta naizela, hori ondo ematen. Baina beste dena, dutxa gabe. egon berda, Pesimista, Maria. ez baina hori guztua, ez ni azte bete dutxo gabe, oza, ni saltriak inagarroia nago, baina da, goizetan, ni ez nahu, demerde kaka, orduan, normalean. Poti bat? Mendixen, kaka justo. Zelaira jutezea kakaita, de repente, danak txakurra pasiatzen, ordu igualean ikztegize geratzaian, zur. Coño, hartu poti bat, 5 euro da, temun, Baina ez que bestia lo dao, zea, ez que ez da kabitzen. Justo kakana geixa Gero izan hartzea txukuna. Bestiak batzutan jartzei zupera aurpegia hola zure ipurdian. Zeba ezin dut kaka egin bere ondoan. Ez da hola lekuik. Ez da hola leku fiziko ez, nahi bestela, omintxazu, osea, gogo balio ez, eta hori, krezon txukuna izan bertza. Osea, ni, obviamente, enaiz orduan, oain undao traje baino goiko partia ez dut bilatzen ezer, mutila beti bronka marea, ez que a ber, nina lasai egon, tenten unbaiten eotia sofa baten eserita. Claro, ez que niz furgonetan zutik sartzen, naiz. Ni txepa batekin, hola. Ez da praktiku erokorrin. Osa, dinot, espazio txikixera eta praktiku ez da, komodu ez da. Da berua. Bueno, efizienti, igual pio alekota juseinke, merki hau eda, bale. Baina, eta gero, dutxean asuntu. Baina Aste bete nina egoten dutxo bari. Ni bai. Pagaute bez. Furgoan etzajun? Ez. Pa qué hablas? Bueno, kanpotik ikustotena. Niretzako furgoneta, osea, edozilekutan, bueno, edozilekutan ez, baina adibidez, playa legala den playa bateko aparkamentuan aparkatzea, eta egitea lo, ateak zabalik, plaira begira, osea, nire bitzen zait. Lo, hola, Claro. Flip, bueno. Plazerrik Zei burutik. Ez que ni gero pasatzen zait, pentsatzatela, asesino bat azalduko ala da, ez que neiz lasaioten. Ze asesino? Baiet, nire, hostia, geskinao. Kiba, niko ningo neuke. Nik furgonetan da bakarrik, nahioet jende furgoneta ze batzuk ikustia, plan, horra parkauta bat, nik bildurtu ita naizela. Zu 2 metro neurtuta. Bildurtu ita naiz, bai. Eta oso txunga gatela izatea, baina ni teneiz bildurtu. Asi tuerka egiten da listo, jungo da asesinoa. Ja, da listo. Ez, bai. Hola, lehiuak irikita ezke, bueno, etxeit okurritzen. Nik emental izabalik eingo neuke, oza, bakarrik ez, baina baton bat azalbun. Bueno, claro. Ez que gainera, claro, furgonetan da nizaiatzen naiz, atia, claro, nik loitet, atia iriki ez bestaldian, oza, hori kuartuan ebai. Oza, lehengo akatzia bestia eta gero ni. Nere izpakinez, nere izpa, venga, ni zarro naiztenez, venga, lehengo nahi akau, da gero bestia, baina... Zura izpa garraitzen deratzerako, bueno. Ja, horrekin dakan lo, lo profundo. Ja, ni, eta horretik, da furguan itet, bestaldia, baina gero ten izako joneuta, klaro, emendik esan dit aldegin, ez dakitze, oza, kosta baita zait. Ai, amazelako ona, egin lo Berlingo baten, larraitzek, jokinek, oianek, aitzik, eta nik 5 pertsona Berlingo baten, lesakan. Eta nik egin baina igual nire bizitzako loaldi honen izan. Bai. Oianek eta biok argi daukagu zure bizitzako loaldi honen izan zela. Claro, es que nik egin lo holan. Eta bestia. Eta oianetan niol, eskolan ez. Alde batera gainera. Da larraitza jokin aurrin holan. Karo zura izpa. Bai. Karo, es que berez bi furgoneta geunkesan bainatzen bat, eta bueno, ez total. Bale, bukatzeko moskituak aipatu dituguia, eta hementxe daukat jarrita, koloretako izozkiak, osea, inork ez daki zeba existitzen diren, zeba jendeak janditzaken, nik uste... Koloranti da. Inork ez ditu jat, baina zeba hauen existentzia. Osea, tagliatela existitzen den moduan, zeba existitzen dira koloretako izozkiak. Deukelako obsesioie... Doa, hauek jatera. Deuki obsesioie, umientzako dana, koloritako bihurtziaz. Kariz, koloranti da. Baina izan da platano, pistatxo, kiwi, almendra, hartu behar duzu benetan pitufo.
Es que no entiendo. Ja, bueno, eta nokartzen dugu pitufo manteka, hori betik iztota izan. Claro, es que... Bueno, sin más. Manteko Erropa. ez gaziko diskutitzen. Erropanak ematit perezta bat. Zeba. Ez da erropik. Ni udara etortzea da, aurre gurtian ezetan, venga, Maria, txangela batzuk erosi, ni niz konpreta juten, orokor tasun handi baten. Eta jendiei, cambio de armario, ez dakizen, cambio de armario ez, porque nire armarioa da iguala, bakarrik ama igual, bi txandalatzian eskanak, aurra pasatzei dut, osea, de repente, udara ator. Maria, baina hori arra Nahiot bikinitan ibilikaletik, tio. Osa, me encanta, nahi erropa gabe, gutxi, ezea, galtza batzuk, ez dakize, klaro, nik neskan galtza batzuk, jauain, ez que dana oso zaila da. Ni bape arro, baina cambio armario einen biot, aste honetan ja maitxuko teitxi, eta kaja dukaz, osea, ena, bape. Aurrekoan pleira nintzen, soineko bat, dazkala, esan deu lagunak, 16 urteko kalkulu baita deuzala, nere lagun baten soinekuen, nere lagun horrek nei pasau zin, eta aurrekoan ondartza horrekin nintzen, esan zin lagunak, Maria, tio, baina, osea, lotxik esaldi zuen ematen ni, ba, ez, Osea, zuen lagun baten soinekuaz? Bai, eman zila, gure adolescentzi garaian. Ez abez, benetan, destotzezu guelta. Ez, biak txikilla, osea, nahi lagunak erropa asko eman die, txikilla dakaena, Txikia dakaena zen urtit. Flaka naiz, orduan, txekabitzen da, hola erropa bastante pasadia, dela nire erropa favoritua, osea, nire erropa ematia hori da niretzat. Emongotzaz orduan niki batzu. Eta de repente, azaldu nintzen, da lagunak beti esatea dakat mono bat baita, 15 urte. Eukiko txuian mono txuri batek jabakarrikan oinaz ibiltzeala. Maria, berriz horrekin azaltzea zen niti, osi, de puta madre, ez que kriston ondo da, mono txuri hori da, onena, se gaina monuak dia, eta jazta. Txixeiteko gero pixak koñazit, claro, kasu hontan aure zabala da, oza, txixeiteko bueno, ez dugu iteiko, nola egiten dugun pixa, huergan, olakoekin. Malen izango du tente, de repente. No, de repente ez, oza, udan zau eze, prakamotx zabalak daukezu ez ipinitxe. Ogoni, tangi apartau, eta txorru bera. Bai. Baina eske, akordatzen zara hasieran hau azaldu zenuenean, praka zabalena, ez du zenuen inungo momentutan ere aipatu. Bai. Kari, zeuk esan dut lertu, nik esan eban, edo goniaz basa, edo prakamotx zabalak, hombre, super prakamotx estu, hau, tangita. Bai, oza, direkto juten da, eta hanka zabaltzen bozuz, ez da txiprestin jataten. Bai, hori ondo dago. Bueno, zone salpikoia. Ez, hanka zabaldu. Nei bergaran erakutsi zien. Lurra gertuago daukat. Nei bergaran erakutsi zien, banku batan eixe, osea, eskaileran eseri eta pixeiteko pixkat ipurdia pixkat aurreo, eta... Bai, Batik, tani, bekiston ondo intzun txixa, nik enonen. Baina eskailera horiek izango dira etxeren bateko eskailera. Ez, kaleko eskailera... Bai, kaleko eskailera... Bihur pixkat, ipurdi biztan, kiston gonorre harrapatzeko. Benetan be, ziztitiz, Filipau, jendia, tio, Bergara, jokse, no sé. Bergara, jokse. Ez que Bergara, gente oso raro da Bergara. Vale, tía, vale. Bukatzeko nik esango dut, zera, izterretako rozadura hauek. Izterretako mierda hori izaten da, igual zuei zaizue pasatzen. Ez da dauki. Karo, eske izterra hauekin. Bai, oian ez ujakin gozu zer den. Krema ona dauden, ere lagunate deklatonetik eta kremak eta... Dekatlonekoa, bai. Keston krema ona mendao. Dianina XL-ek beran bideo baten rekomendaban produktu bat. YouTuber baten. Dianina XL. Zimaz, YouTuber bat gustatena. Rekomendaban beran bidixutan, zeuken bideo oso bat horri dedikaute, ze teknika erabiltzo zen, minik esemoteko. Deklaton, bai. Igual hori zaten dago, ez? Ez deklatonen dago krema bat, dala munduko nena, nahi lagun batek esan dit. Eta hor, nik izardi asko botatzetela adibidez, iteitut, ez que tonta naiz nire olakotan, kamisetan eguzat zizkitola pegadito, lola, tripabist, nik ezin dut gauza hori jarri. Zeatik anziteit izardi pila bat bota. De repente hemen da, hau dana, entxarkauta, baina flipau ze entxarkamientu. Baina, ez que, osea da, lota. Ze de repente erreki? Baino. Osea, niri interesatzen zait nola esan duzun Decathlon. Decathlon. Ez, baina esan zure moduan. Esan duzun moduan. A ver, Decathlon da. Decathlon. Nola esan duzu lehen? Ez daki. Decathlon. Osea, behitu daudela moduak hartu duzu zaiena. Decathlon. Ez daki, tenis Decathlon. Esan duz, bai da parrezizte. Pentsot esazule doble L. Decathlon. Triple. Decathlon. Askotan gartzet zapilla edo kompresa bezapetan. Hori esaten da, bai. Osondo. Hori kiston inkomodu izen bida. Ez.
noiko dignidadekin, eta de repente salbeslipak iteula, kristo baino, puztu aldi ba, flipau. Baina kompresak ze tamaina, espero izatea superalas, porque bestela... Salbeslipa gartzen. Eta nere lagun batek betxu asko dakaen, nik, obviamente, ez dakat, baino, petxua eta, obviamente, bera jutea da, papela gartzeu. Uste nuen petxu igotzeko kompresa. La teta. Se papela ipini nun. Petxu asko dakanez, teta beian, neko partian, ez guk ez dakau. Osa, dinot, eta hor papela gartzeu. Aio. Baina, lago batek hor jartzeu da, kriston ondo, klaro, gero kamisetakin titillak ondo helduta daude, hor papela gartzeu, gero ateatzezu papela, guzti-guztita. Hora biltzegea, ni sobaki joakin da behat tetakin ertela, venga. Ez que nire titixa superkomodu di, ez da sekulo bardura ikimoten. Ordo no zondo. Privilegiatu gara. Oso privilegiatuak. Bueno, Kariz, onaino denboraldi ontako atala, seguro gustauko atzuela eta ipini iruzkinetan aberse bintxantzea atzuen, eta aberse indan arrozali, eta aberse busten dan geisha, itzioni. Kalo, baina hori beste bideo baten esan genuen. Bueno, bardin dan. Nastu barzizkigu iruzkin guztiak. Nik uste atalau honen iruzkinak edo kajita hori aproposa dela datorren denboraldira begirako eskarak egiteko. Hau da, abildua EITB, mesedez, jarraitu guauko ETB-ko saio honenarekin. Mesedez. Osa, ja ez duzu ETB-ra deitu beharrik, ja, sikera, iruzkinetan jarri, eta hori abildua zuzendariak ikusiko du seguro. Nik ustot laguntzen da bela bebai TikToken, Instan, ikustu zu esan biditxutan, emon like, kompartidu, ez dakit bialdu zuen lagunei, horrepe motosku laguntzi. Proposamenak botare bai. Segon bidatu nahi zuen behaldo zu esan. Eta gu jungoa datorren denboraldireko danak apuntetan. Edo tematikak, ez dakit nahi duzuena. Esan bebai, datorren denboraldire begire, nahi zuen bakarrik famoseu, edo interesetatzu esan bebai gaixek. Akortasari aurreko denboraldi baten aurrekun eitxegendule batzutan derrepente bombero batekarri. Olako gaixek. Bombero! Huiltzaie. Interesetatzu bai ez, esan. Komentau nahi zuen dana, bale? Eta honaz ja... Itxoi, ezin du sinetxi, negarrez abiltza, Maria. Pene mateit, baino... Ez da, tipo, vidriosos. Pene mateit beti bukatzi. Bai, baina... Lehen hor, daka recuerdo horgoiko bukaerakin eta zeon dut egian zimaz. Nik ezin du sinetxi datorren atala grabatuko duguna, ez dakigu pasako den edo, ja, izango dela irailean. Wow. Bakizu ez sepastaten, ez dakite vibrazio sentsazio onak dizen, ozer, baina, bueno, denboraldi danen amairan eukitxote, baina beste denboraldi batzutan baino Feliziania mouna, beste batzutan nostalgikia gona, eta bengun, esatot, irain ikusiko da, Kari. Ojalá, ni niretzako hau kriston oparilla da, kriston guztua etortzen nahi zonea beti, bakizue, lepo maite izuet, honenak zeate... Gero eta gehiago rekorriu gauzak esatezu, ezketxian bezala, hemen kriston ondo gaude. Eske hau da gure bigarren etxe. Hau da gure bigarren etxe. Bai, eta ja kriston neska hondi zaudete gainea, zizin artenetik. Neska hondi, Goratzen zeate etxian. Asi ginen, ai... Etxian. Esaten nula, klaro, joni ekarri berko egun ematen gonbidatu bezala, Irugarren nintzan. Bai, total. Baina itxo galdera bat, eman zizun denbora hori pentsatzeko zipiazte genera matzan bakarrik. Baina, a ber, guain, tia. Egu. Onena, maritxo. Ez laugarrena izezinen. Ez dakit, azkar. Anelin dane, Albina, Danel, Maria Blanco. Bai. Nik esango dut, aurten lasai egon bagara eta Felizianik eta izan dain batean ere publikoaren gandik jaso dugulako kriston berotasuna. Aurten inoiz baino gehiago, iruzkinetan bakarrik ez, kaletik ere bai, besteon lan, aparteko lanetan ere bai jaso dugu kriston berotasuna, eta dena hasi zen hemen. Bai, jenti super eskerroneku da. Eta Durango nintzenuen are kristona izan zen, oso fuerte izan zen Durango nintzenuen. Eske jenti super eskerroneku da, eta atzenengo ukigun direktu eta bakaleran be, eske super ondo. Osea, jentiaz hain ondo, eta entzulik geroa eta aurrau sentitzauz geupe. Oso gertuko. Baina niek nahi deturrenan egitea, gonbidatu egite zuen. Ez dakitzez, ez dut idator, Itezu, eskorrek egiten batean, horrek bat egiten birila. Bale, si 2 minututan idazten dut hori. Ja, baina graziosua, baina horrena. Datorren denboraldi zen ingotzugu, lehenengo kapitulun gero ja. Bale, iraia bueltatuko gara ustez, ez dakigu, ala espero dugu. Ez bagara bueltatzen, ez da gure gatik izan, bale, jakin dezazuen. Nola ikusten duzue mendik eta iraiera zuen burua, hola laburrean? Nola uste duzu egongo zaretela, badakigu etorkizuna ezin dela aurre ikusi, baina?
Ni enoi ezer fizikoik esatan, nik pentsot, ni emozionalki posik eta ondo gonazela. Fizikorik, ez nion esan morena. Ez, baina, fiziko edo, fiziko nahi otezan, nune ongo nazen, edo, esan nahi ni emozionalki, pentseot, irain ongo nazela, posik, ondo eta baketzu. Pentso baietz. Wow. Bai, eta uda hona aukikotela. Vibrazin gona daukaztakit. Eske bizitzako etapa hontan posina. Ja, hori importantea. Nik uste dut egon naizela, txortaldi bat eta gero bezala, benetan, lasai, ze kristoru da daukat aurretik. Bai, hainona? Oso ona. Lasai. Oso ona, eta iraian egon naiz penarekin, ja apur bat ere rutinara voltatzeko goekin, baina egon naiz erlaxatuta. Egon naiz, ja, morena gainera. Iraieko rutinik ez duzte mongo igual hainbeste alperkerixa, eske... Posik egon da berez irain be oso gustora. Bai, nik ustot irain bo oso. Eta gainera, ilusin egin gozte, barriro benetan zabiza bueltetik eta gure etxetxun denboraldi barrixastik. Betxu gainera esango gu, denboraldi barrixin, aldaketatxu batzukin goguz, egituri pixkat barriztuko gu. Horregatik proposamenak ere barriztapenak egiturak dekin jarraituko, hori, keningo zuen? Jarraituko dugu egitarurekin, baina aldatuko dugu. Baina... Estruktura, Rosalito, por culo hartzera bida. Igual kolaboratzaile barrixek. Arrosalik ez da asko gustatzai guta. Arrosalik ez dugu botako, baina igual ingo gu gitxitxu. Kolaboratzaile barrixepe bai igual. Pentsanga, dinamika joko egitura, oroar egitura barri bat ingo gu. Pentsatzen abil igual txortaldiarena ez dela beharrezkoa esatea. Bueno, ondo. Berdezu, eta jazte ez da zer. Esan dut txortaldi on. Kriston ondo esan dezu, bai. Txortaldi on esan dut. Kriston on esan dezu. Kriston gogo, wow. Eta honaz kariz, despeidu imigase bestean, eske ordu bete darigu. Nik esangoen, nik espero etela, iraian, prebengo naiz guai, ondo, lanian, ez dakizte entreteniuta. Baina, sinceramente, nire bodako data bat nahet ja. Planteau. Exclusiva! Maritxo gauza bat. Ibitauko gaitxuzu, ez? Bai, baina berke... Baina itxoen badaukagu data? Ez esan ditela ja 5-6 aldiz. Koño, uste nuen aprobetxatu hartzen nuela atalau esateko guri. Ez, baina ja ultimatumak datoz. Nik nahet ja, porque bizitza hola da, eta entreke itezura prepara. Ez pa nahi eskondu... Ez dio lagako, baina. Joder, lagako. Baina ja en plan, tio, ez que dana lagatze dugu, bihar ingo du, bihar noiz, tio, oza, oain da. Baina, esatotzu ez da bela nahi eskondu, oin, edo inoz bez. Ez, bueno, urren gero hilabetea galduko jo darriz, jo que se. Baina, itxain. Oza, beran erantzune da ez inoz bez, edo ez oinez. Ez, bere erantzuna da, oain dikan goizegi dala. Goizegi. En plan, nena, tio, ja... Ipini tope, ipini limite bat esan. Ni nahi nun berez 2008, nahi 2008 bakoiti ja ez nun nahi. Ordu 28. Baina hori ja berandu datea. Bai, zen behar du, 2008. Hori, guri boda bat, alik eta lasterren, Maritxu, ni nahi ot invitazin eltzi, nire markineko kala. Baina bufeo nahi, a ver, igual enuela gaiteit, jo que se. Maritxu! Maritxu, akordetana, ez dakit hau esan aldoten gero bezlan mosto iane, zelako rasixi izten, zagardote gitxik etxabidin, bialdu zontzela audixu, zure bikotiai, hola, el amor de mi vida. Hostia, horretzen nahi? Hombre, barrizka bakarri bueltatu nintzen. Barrizka ginela... Aitu nunian urrengo goizian jarri gainun. Hori. Hola, el amor de mi vida. Da gordiz, cojonetan. Osa, guztetan, es que se les hau hola, el amor de mi vida. Bueno, bate batek itzegin goaldit horrela sekula. Dani? Zuri bai. El asunto jodido. Exageratzen abilez. Vale, listo, neskak, ezin da gitxaluzutu. Bai, listo. Ez da beste galderaik. Bagoiez. Eskerrik asko, super eskerrik. Eskerrik asko. Baitxe zaitxu egu. Bihotza beteta, benetan. I love you. Uda oso ona pasa. Eskerrik asko. Krema eman. Irai arte.